Behin jarri degunean, ostatun martxean, Julio gelditu naiz, harritu antxean. Parkinaren erdian utzi det kotxean, lurrazpin sartu dute azpiko etxean. Lurrazpin sartu dute azpiko etxean. Iaz hemen zegoen leiota aterpea, etxeak berritzea, nola ez den merke, iristean harritu naiz nire dezente, haizeak eramantzun orain hilabete, haizeak eramantzun orain hilabete. Nik ere edukidet ezin sinestua, eremua baizegon ondo babestua, herri txikiak badu bere arriskua, etxea erosidunak altxatu eskua, etxea erosidunak altxatu eskua. Hemen egon gote den bat daukat zalantza, asko begiratzen du Euskal Herrirantza, Espainiko erregek nik entzun detantza, egitekotan dela palazio latza, egitekotan dela palazio latza. Lehenago izan gera Julio testigu, berriak barra etorri zaizkigu, bostetxe dihostela kontatu dizkigu, erregeanak bita alkatenak hiru, erregeanak bita alkatenak hiru. Baina zertan gezurrez, guk saioa txartu, amarretxe bizitza baitituzte sartu, nire zerrenda hortan nahi nuke onartu, apuntau nintzen baina ez naute onartu, apuntau nintzen baina ez naute onartu. Beti izan degetan ikzurraren fama, eta ordaintzea dek lehenbiziko lana, beida etxe haundioi, beida panorama, erosiko aldi hau biogerdi bana, erosiko aldi hau biogerdi bana. Beraz biok egingo aldugun tratua, neri adiskideak ala eskatua, ez dakit nik zalantza bat badu sartua, arriskutsu xamarra daukate jatua, arriskutsu xamarra daukate jatua. Lehenago nun baitzegon goraino betea, gaur teilak falta ditu beretzat kaltean, apaizak ze etxea, haze elitea, fedea zabaltzeko parabolikea, fedea zabaltzeko parabolikea.
Entzun dut aspaldian, lehen zena munila, hemengo da bilela, monagilo bila, gu izan gintezkela biko borobila, nik sextua pasata ikjo kampanila, nik sextua pasata ikjo kampanila. Ura etorriko balitz, haze iskan bila, juntatu behar ginake, eundoko kuadrilla, egunkarik jartzeko, don senyor Munilla, paseoan zijola gertatu zen bila, paseoan zijola gertatu zen bila. Baina ze esan duzu, zertan dihar dugu, jainkorik bada zigortu egingo gaitugu, monagilo bezala guk balio dugu, mandamendu gehienak kumplitzen ditugu, mandamendu gehienak kumplitzen ditugu. Jainkoai erasoka biok bere ala, esan nahi nizueke broma izan dala, itxurarik ez dugu behituta normala, baina monagiloak biok izan gerala, baina monagiloak biok izan gerala. Elizan pasa dugu, guk 11 ordu, ta apez bihurtuko baginak gero gu, Don Iker ez dakitnik, zegingo diogu Don Julio izenak, pixu gehiago. Don Julio izenak, pixu gehiago du. Elizak aldarea eta pasilloa, zabaldu behar dugu igual pestilloa, hau oizfo izango da ni monagiloa, ta ostatuan gastatu gero zepilloa, ta ostatuan gastatu gero zepilloa. Apezak ostatuko zaletasuna du, Ordun apaizetako onenak gaudego, Elizan hartu karguta tabernan kardu. Danoik egiteko ez da hain berandu, biok monagiloak nola izan ginen, Ez dakitnik gauzonik genduen eginen, bakarrik ikasi nun aitaren da amen. gu lagun gara Jainko ta ama Virginen, laguntzen gaituztela ez daukat dudari. Izan ere fedeak ez baidu mugarik, Bestela ez genduke egingo gauzarik. gezurra esateak kalte egiten dik, inusetekeriak gehiegi aukeran, Gaur esango ditutze libretzen hau bezperan. fedea izan dugu guk beti tabernan, Ez ziguten ez eman nola bestei eman. Guk fedea daukagu herrita hitzetan. ta ibili oigera kaldeta etxetan, Bazkarita poteo ta olakoetan. pozik jarriko nizen ni manga motxetan, haude gure
Ea zekaude hortatik. Gainera nola ez duzun goien hile falti. Abendun izerditan lotxa ematen di. Rema eman beharko zenduken ez daki. Inork baldu hemen aftersun antzera. Horren aurretik eman aukera nobedan. Aurretik ja ezin da eman joan zera aurrera. Venga soziedadera joango algera. Saiatu gara berdintzen, gero estatuak jarraitu dugu, hitzarekin alegintzen. Orain elkarte hontan gaudela, zera pentsatzen nahi nintzen. Ia asmatzen dugun egun nahi, rotxe eder bat ipintzen. Lagun asmatu egingo dugu, ala iruizen zatneri. Baina alare gaur funtzioa ezin luzatu gehiegi. Ia irurak bost gutxi dira, kantun beharko da segi. Bazkaritako berandutxo eta merindazeko goizegi. Jatezunak ordea faltan izaten baitu brilloa. Lehen esan duzu guk nun gastatu behar gendun zepiloa. Bisaioetan nola jadanik kantatu dugun piloa. Ez tarri gabe gelditzen banai zemendet txon biloa. Legu txarrean eserizera, txarrena bera agian. Julioa zen dagoenean, ibili behar da guardian. Gosari ere elegantea, urdaian eurri haundian. Ola ligero jan beharra genun, Gabonen erdian. Ai Gabonetan falta baitira letxua eta oilaskoa. Baina irudi hau iruditzen zait nahiko graziazkoa. Parerik pare jarri baikara biko dotore askoa. Ni txapeldun bat artifiziala eta hau benetakoa. Hau txapelduna azaldu zaigu, benetakoa ote den. Hori zalantzan ezin da jarri, garbi azaldu da hemen. Ta irudi bat nere burura, oantxe iritsi zait aiden.
Garai batean Teo eta Charles atera ziren ETB. Teo eta Charles eta Teo, ze pareja txarlatana. Seguru nago nik gizon honek bihotze ederra daukana. Baino alare esango dizut, hoixe baita nere lana. Edukazio txarrekoa da bizkarra Ara Julio giratu arazi dio gizonai lepoa. Haze galdetik ustekabean zenolako zartakoa. Haze papela jarri diogun ematen zun muñekoa. Ematekore bizkarra badu zurearen ainegoa. Hemen ari naiz kanta ta kanta, ta berak denak aditu. Bizkar zabalak dauzkazun honbait, ta gaur zabalak handitu. Kolorerik etzaizu kanbiatu, etzabate urduritu. Hemen kaska gortu zera eta nik beharko dut mugitu. Azkenerako gure Juliok mugitu ditunez hankak. Bizkarrarekin izan ditugu egundoko zalapartak. Nik bizkarrean ikusten ditut letreroak eta kartak. Dirudienez aurtengo hontan urritu zaizkie faltak. Gaur faltak daude urrituak, ze hobe dira urritzeko. Baina hemen bai gertatuko zen zerbait pixkat harritzeko. Udaletxeak bazitun zorrak egitanak aditzeko. Atzo pagatu omen zituen gaur lotxanez gerotzeko. Zinegozin bat izango zuten bizkorrata ilustrea. Arriskutsua izan ziteken papela txuri ustea. Baina alare kanbiatzen da hori da nere ustea. Apuntatzea gauza bat data, ordaintzea da bestea. Apuntatzen du norrek ordea, pagatzea derrigorra. Suaren maren ta zurintza, besarkada bat gogorra. Zorrak zor dunak lepoa lori, esaera zar bat horra. Hortik kontua atera zue, gupitan nor daukan zorra. Biogezorrak latzak dauzkaguta hobeto da horrela. Aurrek aldera begiratuta zera ikusi dut bela. Antiajuak zintzilik daude, ezin ziteken bestela.
Aitzaki gixan ezin da jarri, gutxi ikusten bezala. Taparetara kontzaren ez nijoan nire aruntza, hau memoriaz dakidalako nun argazkia, nun untza. Taparetari begira jarriz jendeak hau aldakuntza, kanbiolatza gertatu dira lehengo urtetik onuntza. Animalia batzuk bazeuden, hori nik ere banekin, pasakatua eta jineta biak zeuden elkarrekin. Basaurdearen burua ere nora jundan zeinek jakin, herri afarian zopa intzuten basurde buruarekin. Basurdeakin zopa intzuten hotza baita eskarola, hementxe zegon gure parean nei iruditzen zat hola. Bai baina kendu egingo zuten eta guri bost ajola, ta bestaldetik zer kendu duten altuna ta oraizorra. Geroxeago tokatuko zait altunari kantatzean, egin nahi nuke dekoratuan aldaketan balantzea. Gauz ederra da pintatu eta itxurea aldatzea, ai horren besteko lan altzan hiltzeagateratzea. Mantxoarekin komedia da pareta bat berdintzeko, baina propio utziko zuten tensioa astintzeko. Hori zergatik utzi duten hor, pentsatzen nabil hitzeko, gauzaio txarra iten badugu guzintzilika jartzeko. Ez, horrek zirusten. Horrek ezin mantendu ikerren okelak, alturan ezin eman Julion nibelak, zergatik dauden bertan hain hiltzen motelak, txintxilika jartzeko museko txapelak, txintxilika jartzeko museko txapelak. Txapelketa egintzen ala duten zuna, lehen erabiltzen zuten bai gaurko eguna, lehengo astean izan zen zita ezaguna, beraz mila zorion Rubio ta altuna, beraz mila zorion Rubio ta altuna. Kontrariok zein diren nahi nuen igorri, bat maialen izan zan, ta ibili izan larri,
Asarra zendanean beti musu gorri, zein atrebitzen daba irabazten horri, zein atrebitzen daba irabazten horri. Lehen maia lehenekin hor gara eseri, bertan gosaltze hori gustatzen zait neri, propio galdu zutela eindu bitzerdi, errespetu diela zarragoeri, errespetu diela zarragoeri. Arrazoi dezu lagun, ala izan dela, leno esplikatu du, kantatu bezala, gazteak eta zarrak jatorrak direla, igual azken aukera izan zitekela, igual azken aukera izan zitekela. Hemen dago altuna, hor dago ezkerra, eskubian maialen, soinuan liderra, ipini elkarrekin eta aztu gerra, egingo zendukete pareja ederra, egingo zendukete pareja ederra. Maialenek musean aspaldi ikasi, hau prestatuta zegon ta bazterrak nasi, utzi zarrei txapela hobedute kasi, apustua irabazi soinua erosi, apustua irabazi soinua erosi. Enbidota hor dago mai baten bueltan, zoria egoten da gorderik kartetan, altuna eta rubio txapeldun musetan, ta beste bat txapeldun bola jaurtiketan, ta beste bat txapeldun bola jaurtiketan. Uxue beraz degun eska txapelduna, beso indartsuak ta sasoikok dituna, elkarten lana egin ezazu laguna, eta leiotik bota pagatzen ez duna, eta leiotik bota pagatzen ez duna. Zuk astintzen dituzu bai lur ta bai zeru, bola jaurtitzen zabiltzu daratan negu, zuri galdetu nahian hementxe gaudegu, gure buruak zenbat pixauko ote du, gure buruak zenbat pixauko ote du. Beraz atletismoan pozik da ibiltzen, markak egiten ditu jendea harritzen, bola jartitzen dula pentsatzen hainitzen, lan gehiago izango zenun pixuak jaurtitzen, lan gehiago izango zenun pixuak jaurtitzen. Badezu bai sasoia, badezu odola, atletismoan zure giarren kontrola, sorbaldan hartu eta jaurtitzen da bola,
Bejon deizula eta segizazu bola. Bejon deizula eta segizazu bola. Lagun Julio, hasiko algera orain koplaren neurrita. Pentsa ezazu ian negola doinua zinekarrita. Kopla kantatu behar genuen, tazu doinua aztuta. Santa Ageda bezperarako ez zaude preparatuta. Nere ustetan barra ondoan atento ez daude hiru. Eta atzean dago umeak ere ialo hartu dio. Umea hortxe dago altzoan, ez amangandik aparte, eta zu lasai ez du lo hartuko, titian dagoen arte. Esplikazio asko eman du, oso garbi eta alto. Detail horregine naiz fijatu, ez deta inbeste behiratu. Nik behiratzen dute ezkerretara, bezelaxe eskubira. Ta zu berriz jarraitu ezazu olentzer hori begira. Aspalditxoan egon gabe geunden olentzero eta biok, baina hainbeste kantauta gero kariñoa hartu dio. Nasimentua ematen dugu, eman ezkero pausoa. Olentzero eta Mari Domingietan Jesus Aurtxoa. Jesus Aurtxoa Julio dala egin buruari azka. Luze xamarra beharko luke hauetzaten dan, hauetzan behar dan aska. Neri etzait ba hainbat gustatzen Bibliak dioskun aska. Iruditzen zaitetzateko eta nobea dela xe aska. Arrazoi dezu ta jarri dezu, jakinduria topean. Uste aldezu xe aska zeola beleneko estalpean. Aztu dezagun belen aldea, ta egiak jakin aldera. Olentzerok zegarri dizu noixedan ere galdera. Pandero bat oso dotorea, nahi nuena aspaldian. Olentzeroa gezinekarri nerone gerosian. Zer horrek erosi zenuela soinuz janzteko bi esku. Soinua soinu izanagatik horrek magiarik ez du. Hainbat plaza eta hainbat herritan, hainbat juerga eta buelta. Nola demontre ekarriko dit gaizki portatzen aizetan. Nei lau liburu ekarri dizkit, antxe utzi zitun gabez. 3 liburu frantsesez eta azkenekoa arabez. Zuan ondoan, liburu lehizen ta leiotik argazkien. Nahiago nuke nik ere banu horretarako hastien. Gero gutun bat idatzi zidan ikatza eta papela. Ta olentzero gala esan zidan oso guapo nagoela. Olentzeroa gezurra dio erdi miopea data. Jakin nahi duke idazi dezun erregentzako karta.
Erregeri idazten diet, ta nunbait daukat gordea, baina kartan zer ipini dudan ez dut esango ordea. Meltxor Txintxoa Gaspar ere bai, eta Baltasar zeona jakin nahi nuke hiru erregetan, zuk zein dezun gustokona. Erregeak ez dira etortzen, olentzero dut maitea. Urtarrilak 5 gauez izaten dut itxirikan atea. Nei kameluak gustatzen zaizkit, bizkarrak beti brilluan, baina ez dira ondo kabitzen baserriko ikuruan. Batek konbor bat da besteak bi, biak ere zailak jezten. Dromedario eta kamelua baldakizu berezen. Oraintxe ipini behar nauzu, pentsatutzeko lanean, dromedario bi koskor dauzka, bakarrik arradanean. Nola kamello, dromedario ez ditut jotzen ontzako. Oien bizkarrak ez dik balio nere ipurdiantzako. Irezat kamellua deko ben neurri hoiekin logiko, bi tontorren txirristun sartu bai eta ez aiz eroriko. Orain egia aitortuko dut, hortako eguna izan da. Behin dromedarioan ibili nintzen Marrakexera joan da. 200 bat porro erreko zitun, beste guztiak bezala. Kotxen zihonda esan zioten dromedarioa zara. Hora igota hankak dardarka, enintzen sentitzen itzel. Burua jirauta esan zidan egon ailasai motel. Arrazoia du bera egon zan, oso pozik Marraketxen. Uda oso bat pasan nahi zuen bere lengusuan etxen. Kamellua zen bajo xamarra, motxak bazeuzkan aztala. Talimauta gelditu zitzaizkidan eiankago azkazala. Zuri limatu zizuten azan, kartera eta dirua. Orain badakit zergatik dezun arabean liburua. Batera egingo dizu, jakiteko erdi bana. Arabeana horregatik dut, zergatik dut frantsesana. Berriro ere jarri didazu, pentsatzen horren bestelan. Iparraldean kantatzen dezu, keridaren bat dezuan. Neri arabez eta frantsesez, talengo urtean latin. Honei umena utzi dioten metro erdiko letrarekin. Hainbat hizkuntza eta kultura domina zeitu bestalde. Ikerrek nahikoa lan badaukan lendakina ahaztu gabe. Fifi mala fila lilola, azimi insala. Horrek arabez esan nahi zuen, asko maite zaren.